Oin bai. Bai, bueno, egunon eta ongi etorri guztioi, gaurko honetan gerturatu zareten guztioi. Eta, bueno, gertu daukagu Euskararen nazioarteko eguna, urtero bezala abenduaren 3 bueltan ospatuko dugun eguna izango da, eta badakizue, egun horrek aukerak ematen dizkigula, aukerak eskaintzen dizkigu, hainbat jarduera, hainbat ekimen, hainbat proiektu aurrera emateko, eta baita ere, Euskararen garrantzia azpimarratzeko, ez? Behintzat egun hori hortako aprobetxatzen dugu, eta aurten, jorratuko dugun lan eremua edo lan esparrua teknologiarena izango da, eta jar dezagun teknologia euskaldunon alde izango da, Euskararen egunaren bueltan izango dugun leloa. Hori izango da, zabaldu nahi dugun mezua. Jakina, badakigulako gizartea aldatzen, eraldatzen ari dela, eta horretan guztian teknologiak ere eraldaketa handiak jaso dituela, eta euskarak ere behar duela bere tokia esparru honetan. Urteak dira esparru honetan lana egin degula, eragile askok egin dutela lana, baino oraindik ere asko daukagu emateko, salto handiak eman behar ditugu, eta beraz, pentsatu dugu aurrera bide horretan, ezinbestekoa genuela aurtengo edizioa hortan fokatzea, hortan zentratzea. Eta 3 izango dira bereziki jorratu nahi ditugun edo landu nahi ditugun gauzak. Lehendabizikoa, personak animatuko ditugu, euskaldunak animatuko ditugu, telefonoa euskaraz konfiguratzen. Bigarrena izango da, nabigatzaileak ere euskaraz jartzera animatu nahi ditugula euskaldunak. Eta 3. Ekintza berexiagoa eta izango da, geure ahotsa grabatzeko eta datu base handi baten sartzeko aukera izango dugula. Horrek guztiak, eskainiko dizkigulako aukerak etorkizunean, teknologiak ere euskaraz lan egiteko. Eta guztia egiten dugu, jakina, teknologiaren bueltan dauden enpresa handi guztiek, hizkuntza hegemonikoan egiten dutelako lana oro har, eta importantea da ere, euskarak bere tartea edukitzea teknologia hauetan, eta horretarako enpresak konturatu behar dira, adierazi behar diegu, eskaintza ere, badagoela, eta guk ere eskatu egiten ditugula produktu, teknologia horiek guztiak euskaraz. Eta horretarako, abenduak 2 eta 3, karpa bat izango dugu hementxe, bulebarrean jarrita, aukera izango dugu jakina informazioa jasotzeko, ikusteko nola jarri dezakegun eskura daukagun teknologia guztia euskaraz, baina baita ere esan bezala geure ahotsa grabatzeko. Hori guztia, abenduaren 2 eta 3 izango dugu hementxe bulebarrean karpa handi baten ezarrita. Eta ezin ahaztu ez da ere, eta importantea da, euskararen egunaren bueltan ere, auzoetan jarduerak izaten ditugula, auzoetako euskara batzordeen laguntzari esker, bagerari esker, ezinbestekoa zaigulako ere aliantzan lana egitea, euskarak ere behar ditu aliantzak, elkartekin, gizarte zibilarekin, aliantzai esker indartsuagoak eta eraginkorragoak garelako, eta euskararen egunak ere horretarako aukera emango digu. Ez soilik hiri erdigunean, baita ere auzo guztietan mezu hau zabaltzeko. Eta horixe izango da laburki, aurtengo euskararen egunean mahai gainen jarriko duguna eta landuko duguna. Eta hemendik aurrera, galderarik edo baldin badokazue, erantzuteko prest nago. Eskerrik asko. Bakarrik esan, kanpaina honekin lotuta ere, auzoetan, ez auzo guztietan, baina bai auzo askotan, ekimen hau sustatuko dela. Teknologia euskeraz jartzearen ekimena, jaima batzuk edo espazio batzuetan auzoetan ere egingo dela. Eta, hor programak, auzoetako programak gure webean zintzilikatuko ditugu, eta hor ikusiko duzue, hainbat ekintzen artean horiek ere badaudela. Listo, eskerrik asko.